Gaurkoan kamera aurrean Nerea Ugarte dugu, Irungo Alardeko kantineren ordezkaria eta elkarrizketarekin hasteko Nerea, konta iguzu, zein da alardearen barnean betetzen duzun papera? Kaixo. Bueno, ni alardeko juntan nago, kantinen ordezkari bezala, beraz bertan hartzen diren, hitz egiten diren gai guztietaz parte hartzen dut. Eta gero bereziki kantinerekin ere lan egiten dut. Kantinerak hautatuak direnean, beraiekin geratu, botak banatu, eta azkenen finean beraiei pixka lagundu, lasaitu eta beraiekin egon. Aurreko urteko San Martzialak nahiko estoikoak izan ziren, ez? Alarderik gabe nola bizi izan zenituen zuk? Bueno, triste, utxik, falta behar nuen, zerbait hor utxune handi bat zegoen, eta tristurarekin azkenean. Alarderik gabe, imaginatzen dut ere, zuen zereginak asko murriztuko zirela, ez da? Bueno, bilerak ere egiten jarraitzen ditugu, beti badago zerbait hobetu daiteken zerbait, edo zertaz hitz egiteko ero, bilera jarraitzen ditugu, baina ja ez dago egin beharraik fetxakin eta horrela ez, hori alde hortatikan askoz lasaiago. Aurreko urteetan ez ditugu, aurreko urtean eta aurten ez dugu alarderik izango, baina normalean nolakoa izan hori da alardeko urte normal bat. Noiz hasten zarete kantinerekin lanean hautatuak direnean, baina aurretik zereginak egongo dira ere, ez? Lehenagotik, adibidez nire aldetik, botak eta begiratzen ditut lehenagotik, denak ondo egon daitezen, eta gero kantinerak hautatuak direnean, hurrengo egunean deitzen diate, beraiekin geratu, eta probak egiten hasten gera, eta fetxa hontarako pentsatu dut denak egongo ziren beraien botakin, probatuak, eta dena martxan. Imaginatzen dut hori batez ere maiatzetik aurrera izango dela lan gehieneko epea, ez? Azken fina kontutan izan aukeratuak dirala denak oso askar, egun batetik bestera 2-3 aukeratzen dituzte, orduan beraiekin geratu behar dut, hori da, dena utzi, beraiekin geratu ea noiz alduten, porque batzuk ikasketakin jarraitzen duten, noski, besteak lanean, orduan azkenean da, beraiekin geratu, tartetxoak bilatu, eta izaten da, hori 15 egun izaten dira, atope. Horixe da, azken finean gauza asko prestatu behar dira, eta imaginatzen dut, haiek ere babes hori edo aholku horiek eskertuko dituztela, ez? Beraiek baino gehiago nik uste amak. Zati, beraiek etortzen dira, beraien munduan, justo askotan hautatuak izan eta hurrengo egunean erekin daude, orduan oraindik daude, ezin sinetsi kantinerak dirala, ezta? Baina azkenean amak galderak egiten dituzte, eta pixkat azkenean saiatzen gera pixkat lasaitzen, dena aterako dela, dena dago egina, beraiek egin behar dute, baina bidea irekita dago, orduan pixka lasaitu eta amakin agian gehiago hitz egiten dut momentu hortan, gero beranduago geratzen naiz kantinera guztiekin, egiten dugu bilera bat, eta gero beste bigarren bilera bat denak lasai daudenean, ensaioak hasiak direnean, orduan hor lasaiago daude, eta hobeto entzun, edo hobeto hartzen dute 28ko esplikazioak edo San Martzeran mendian nola egiten den guzti horren esplikazio guztiak hobeto hartzen dituzte. Horixe da, hainbeste aholku eta urduritasunen artean zeuk ere ezakit nola lortuko duzun jaietaz disfrutatzeko modua topatzea. Pertsona lasaia naiz, hori egia da, orduan, lasai hartzen dut, badituzu goizeko orduritasun guzti horiek nik egin bat denak ikusi arte eta denak ikustintu denen ondo daude, denak egiten diete udaletxetik hankinu bat, ondo dena eta jazta, orduan lasaitzen naiz eta jazta. Eta alarderik gabeko urte hauetan, prestaketa lanak murriztu arren, trajeak zaintzea, botak zaintzea ere, eta dena ondo jarraitzea, hurrengo urteetako alarden zain, garrantzitsua izango da, ezta? Hor dago dena prest, hurrengo urterako. Ez dakit, etenaldi hau arropa berritzeko, edo aurreko urteetan denborarik ez duzuen gauzetarako aprobetxatzen ari zareten, edo... Azken finean, erropa eta botak hor daude, eta berriak egin behar direnean aprobetxatzen da gehiago egin behar denan neurrira egitea. Oraingoz hor daude, txukun-txukun, denak prest,
eta gero hurren urtean ja kantinera berriekin hasiko gera hori neurriekin eta pixka bat sailkatzen. Zuk zeu ere kantinera izandakoa zara, ez dakit esperientzia hori lagungarria izango ote zaizun bestei aholkuak emateko unean. Bai eta ez, azken finean bakoitzak era desberdin batean bizitzen du. Nire aholkuak agian beste batei ez dio ezertarako balio. Bai, azkenean dena dugu ohitura esateko, bai, hau ez egin, hau, azkenean nik esaten jetena, zuek izan. Ondo dago entzutea, baina azkenean beraie dira eta beraiek ingo dute, beraiek sentitzen dutena momentu hortan. Eta urtengo San Martzialak nola planteatzen dituzue? Lehen urtean bezala, triste, baina lasai, mendira igoko gera, usten bali madigute, gero zerbait hartuko dugu, eta bestela lehen urtean bezala etxera eta etxekoekin baskaritxo bat egin, musika tope jarri eta etxean lasai. Eta elkarrizketarekin amaitzeko Nerea konta iguzu, zer dira zuretzat Irungo San Pedro eta San Martzial jaiak, nola bizitzen dituzu? Bueno, nik askotan esaten dut, agian izela pixkat friki de los San Marciales, baina horrela sentitzen dut. Niretzako oso egun berezia dira, urtean zai nagoen egunak dire, sentimentu handiko egunak, bereziak, oso bereziak. Primeran, hausnarketa honekin geldituko gara, eskerrik asko Nerea zure itzen Zuei.